Kaixo, egunon guztioi eta ongi etorri adin berri saiora. Badakizue, kirolak ez du adinik. Saio honeko horixe frogatzen du. Ariketa fisiko egitea eta ongizate emozionala lantzea adin guztietarako dela ona. Bizitzari bizipoza ematen dio gainera. Hortaz, ez dago aitzakiarik zuen etxetatik gurekin batera gorputzak eta buruak martxan jartzeko. Zer, animatuko zarete ezta? Eta zu Inigo, animatzen alzara? Bai, zurine zelan ez na animako, egunon dan hori, hemen gatoz gaurko honetan, eta ezen gaur ibiliko betiko modun elementu bat, aulki bat izan alda, punto bat eukitzeko apoiu bat, eta beste izango da naranja, pelota, baloi txiki bat, etxindak gauen zeo zer, bale? Beste barik, hau batzuek, ongitorri dan hori. Gaurko honetan, koordinazio ariketak hau, esan duten morun, material horretan elementu hori pelota bat edo izango da, eta koordinazio landuko. Baina, betiko lez, mobilia artikularra, behitxik eta gora arte, esku mokorrin, hainka bat atzin, venga, astiro, oazen berotzen. Aldatu, bizkarra beti zuzen, zorbaldak beti geldik, eta utzi hor. Bale, hainkak batzen dut, eta zuzen. Lagundu beti eskukin, da hona hasiko na, bi albo batera, bi bestera. Bat, bi, erdire, bat, bi, erdire, bat, bi, erdire eta askana. Oso ondo, zabaltzen dut, zabaldu hainkak, buru beti erdixan, ukandu gora, hor, bazen, Oso ondo, sorbaldetan, kolpe hor, motzetik, bi, iru, lau, bost, sei, aldatzen dut bestera, guazen, bat, bi, iru, lau, bost, sei, honengot bisa gaur erutz, guazen hor, bat, bi, iru, lau, bost, sei, da bardin, atzerutz, guazen motzetik, bat, bi, iru, lau, bost, oso ondo, askatzen dut, askatu beso horrek, ukandu gora, erditxiketa, luzatu, bat, bi, iru, lau, bost, luze, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamarreta askana, eskuk zabaldu, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, ondo berotzen, bederatzi, eta hamar. Esku mokorrin, hainkak batu, behitxiketak gora, bat, bi, iru, lau, bost, askana, esker eta eskuma, bat, bi, iru, lau, bost. Oso ondo, hartuko gaurko elementu hau eta koordinazio ariketak. Izan alda pelota bat etxindakoen pelota bat, izan alda naranja bat, baina aldala naranja izatik borobiltasun hori mantentzeko. Hasiko naz, esko batetik bestera. Zabaldu, esko batetik bestera aldatu, hori da, bazen, astiro. Beti vertikaltasun hori mantentzen, bizkarra zuzen, aldatu. Oso ondo, hori da. Gelitxuko naz da engot. Atzetik pasa, aldatu, eskerretik, bazen eskerraz, eskumia sekarri. Iru, lau, bost. Aldatu eskumia atzera, eskerra sekarri, bi, iru, lau, bost. Jarraitzen dut eskerraz, bat, eskerraz atzera, bi, iru, lau, bost. Gelditzena eta eskumakin atzetik ekarri, kolpe, bat, bi, iru, lau, bost. Zailtxasune gehitxukotza, hausen gau, gela edo eta pasillo horretan, oinez da eskerrakin. Bost eskerrakin, bost eskumakin. Bat, iru, lau,
bost, gelditzenaz, dagoen eskumiaz, bat, bi, hiru, lau, bost, gelditzu eta huelta, guazen, eskerraz, bat, bi, hiru, lau, bost, gelditzu huelta hor, dagoen eskumiaz, bat, bi, hiru, lau, bost, huelta, beste junetorri bat, eskerraz, bat, bi, hiru, lau, bost, gelditzu, huelta hor, eskumiaz, guazen, bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, guazen ardatzera, dagoen hasikoa, joko apurtxu balantzen, eskutik eskure pasaten, baina eskutik eskureko horretan, aleginduko naz, beti gorant, apur bat, gora, eta eskuk nahiko junto, hemen, baina gora, taldatu, guazen, gora, taldatu, hor, bizti nahi batzu gogorragoa egin, zuzen, edota pelotakin, venga, bat, bi, nahi da benak, egin bizkorragoa, beste guztik niaz, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, hamar. Honengot nire sorbaldan parea. Beti, holan, ez dut nahi, izikita, gora da hartu. Bat, gora, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, hamar. Doan aleginduko na, apur bat zabalagoa ia zeurteten da, hortik bota bat, hortik bota bi. Ezin bado hemen, jarraitzu hor, ezin da benak, hor, beste hamar, guazen. Bat, bi, hiru, lau, pizkarra beti zuzen, bost, sei, zazpi, isesta pasaten jausten bada, jarraitzu, behatzi, hamar. Guazen berriz itxi, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, hamar. Zabaldu, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, hamar. Zabal-zabalik eta bat hor, guazen bi, hiru, lau, isesta pasaten jausten bada, segi hor, sei, zazpi, sortzi, bederatzi, hamar. Oso ondo, ondo benetan, jarraitzuko pelota horrekin, nahi bozu esan dolen aulki hori erabiliz, baina ingo pelota hori esku baten euki eta gurutzatu. Eta jungo nahi ikutzen. Aleginduko na pelota horrekin ikutzen, nire belaunak. Esku batekin lagundu, hor, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, guazen, zazpi, sortzi, behatzi, hamar. Beste aldera, 80 graduko angulo horretan, eta hemendik, bat, bi ikutu, egon alnaz laguntzen, hormakin, hormeik kolpe inde, bost, sei, zazpi, oso ondo, sortzi, behatzi, hamar. Segitxuko zagonei, jarraitzu nahi bozu horma horrekin, edo eta aulki horrekin, baina eskudu etorriko da goitxik. Hainka luze, besoa luze, kolpe hormokorrin, bat, zabaldu, bi, luze, hiru, batera, lau, bizti beti, leko baten, bost, guazen, sei, zazpi, sortzi, behatzi, hamar. Aldatzea dut eskuz, jarraitzu horma horrekin, esko balduze, bat, hormikutzen, hiru, ba, lau, hor, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, eta hamar. Oso ondo, askatzen dut apur bat, oso ondo benetan, hona leginduko naz, apur bat gatxagoa etxen. Ezin bada, bikixe ikutu, bai, belauna baina apur bat. Baina leginduko naz, alba da, orpo hori ikutzen. Bizkarra beti zuzen, orpo hori gora, eta ikutu, bale? Ego gune da, bat eta bat. Gertu, ezin bazue,
kolpe hor batekin, bat. Bale? Venga, guazen. Bat, aldatu, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi nahi bada, bizti puntu baten jarri, 10. Askatu. Hor nahi da benantzako, aulki bateaz kolpe, baina danok egin gau alde bakarra hon. Kolpe hor, bat, bi, edota, hiru, guazen, lau, bost, hor arte ezin bada, sei, hori da, bi azkenak, bat, bi, guazen bestera, lagundu nahi bazu, bat, laguntzakin, bi, besoa luze, makurtu gabe, bizkarra beti zuzen, horpu gora, lau, bost, sei, zazpi, lagundu, zortzi, bi askanak, bat, bi, oso ondo askatzen dut, eta on berrizkun gora, bat eta bat. Bale, hirugarrena eta azkena. Venga, guazen, kolpe hor, bat, aldatu, bi, aldatu, bizkarra zuzen beti, lau, astiro, bost, guazen, sei, ezin da benako lan, lagunduta, bakarrekin. Kolpe mai hori, kolpe aulki hori, hiru azkenak. Bat, bi, hiru, oso ondo, askatu hor, oso ondo, eta honen gau, ariketa bat. Ja ez bir pelote edo naranja hau, aleginduko gara ez oso urrun eukitzen aulki hori, baina hongo zase, ez dakit etxeko zen lekotan zabizen ariketa horrek eitzen, baina egongo gara oinez. Ni biliko gara hemendik oinez, biliko gara oinez, arantzeta honantz, arantzeta honantz, da hengo ariketa bat. Da lehenengo izango da, nik esatuten nien bat tokaten da nien, lau bider bakoitza. Bat, bi, hiru, lau. Zau esan legun, oinez abiz desaten dut. Bat, bi, hiru, lau, da jarraitze zu oinez. Zangot berriz, bat, bi, bale? Horrekin hasiko gara. Gertu, venga, oinez. Libreki, oinez, aurrera eta atzerantz, gela horretan, jarraitzu hor, da nik izaten dut, bat, bi, hiru, lau. Aldan beste altzaten, aldan guzti, jarraitze zu oinez, aurrera eta atzerantz, ara eta ona, espadaleku askorik ibili hor, albora eta bestera, eta esate dut, berriz bat, guazen, bat, bi, hiru, lau, jarraitze zu oinez, jarraitzu oinez, aurrera eta atzerantz, bat, berriz, bat, bi, hiru, lau. Ein aldozu nik bat esan bakoitzien, bat, kolpe, bat, bi, hiru, lau. Oso ondo. Jarraitzuko oinez, baina gehitzuko etzau bigarren ariketa. Eta jolastuko bisekin. Bat izango da belauna gora, eta bi izango da horpuk gora. Bizkarra zuzen, bat, bi, hiru, lau. Bale? Venga, jarraitzen dugu joko honekin, jarraitzu oinez, aurrera eta atzera, eta esaten dut, bi, bat, bi, hiru, lau. Jarraitze dut oinez, aurrera eta atzera, bat, bi, hiru, lau. Bi, bat, bi, hiru, lau. Segi oinez, bat, bi, hiru, lau. Venga, segi hor, bi, bat, bi, hiru, lau. Bi, bat, bi, hiru, lau. Jarraitzu oinez, bi, bat, bi, hiru, lau. Oso ondo, askatu apur bat, eta onge itxuko txat hirugarren bat. Hirugarrena eta azkena. Pauso lateralak. Da ingogu, bat, bi, hiru, lau. Eta inka beti junto. Jarraitzu oinez, eta nik esaten dut. Bat, bi, hiru, lau. Jarraitze zu oinez, hiru, bat, bi, hiru, lau. Berriz oinez, bi, bat, bi, hiru, lau. Hiru, bat, bi, hiru,
lau. Jarraitzu oinez, astiro, beti astiro. Guazen, bat, bi, hiru, lau. Bi, bat, bi, hiru, lau. Bat, bi, hiru, lau. Hiru, bat, bi, hiru, lau. Hiru, bat, bi, hiru, lau. Beste bat, hiru, bat, bi, hiru, lau. Oso ondo, askatu eta jarraitzu oinez. Jarraitzu oinez, oso astiro. Jarraitzu oinez, aldala. Erabili, etxik emotezkun, zabalera guzti. Ibili oinez. Oso ondo. Deskantaugu, ona salpen barik, bat, bi eta hirukin jarraitzen dugu. Bale? Egon gora lekun, oinezein gabe, eta nik izango bat, edota bi, edota hiru, edota bi, edota bat. Bale? Lekun gauzela, hasiko naz bat horrekin. Bat esan dugu, bat, bi, hiru, lau. Bi, bat, bi, lau bagoitzien. Hiru, pauso, pauso. Pauso, pauso. Bi, bat, bi, hiru, lau. Bat, bi, hiru, lau. Hiru, hiru, bi, hiru. Venga, zabaldu hor. Hiru, bat, bi, hiru, lau. Bat, bi, hiru, lau. Bat, bi, hiru, lau. Hiru, bat, zabaldu, bi, itxi hor, ba, hiru, eta lau. Oso ondo, venga, urtrago bat, betiko modun, gogoratu, ururati ez da aukera bat, bete behar bat baino. Edan urtrago bat, eta zelan ez, luzatzen amaitzuko, astiro, astiro, askatze otor, askatu hanka horrek, honek ariketa anak, guk hemen etxoen duen ariketa anak, egunin zier bainaldire, arratzaldez bainaldozu, aukeran, ez egon geldirik, goizen arratzalde, goizin egin duen ariketak errepikatu edo bentsat gogoratzen dozune. Vale? Minik hartu gabe eta astiro, astiro beti. Venga, guazen luzatzen, hainkak batu, gorantz begira, eutzi hor, arnasketa hartu lasai, bota luze, hartu arnasa, sarratu, ukandu ekitxi, hartu, aldaketa, helduta, hartu arnasa lasai, venga, aldatzen, ba, hartu lasai, bota luze, hartu, biribildu hor, gurutzatuta, biribildu hor, sartu buru ondo, hartzot arnasi, gora, helduta, hartu arnasu lasai, bota luze, buelta berriz, ba. Hartu arnasa atzerantz, pizkarra zuzen, lagundu eskorrekin, oso ondo, lodixe gora, kolpe eta berantz. Astiro, astiro, hartu lasai, bota luze, venga aldatu, ba. Oso ondo, venga, askatu beso horrek, zabaltzen dut, mokorra baino zabalagoa, esku bat mokorrien, da bestia sartu eta bota gorantz. Hartu hor, eta luze albora, segi luze alborantz, hartu lasai,
berriz gora, hartu hor, venga. Oso ondo, venga, askatzot hor. Zelan ez, lagundu horma horrekin, maieto eta aulki, laguntzakin, kolpe horbeian, eta hortik ekarri eta hor eutzi. Aldan lekuen, eutzi hor. Bizkarra beti zuzen, sorbaldak geldik, hartu lasai eta bota luze, ez nahazpertuko esaten, beti berdin, venga ba, kolpe maiorreri, eutzi hor, eta egon. Egon lasai. Venga, askatu, askatzot hor, hainka gurutzatu, bizkarra beti zuzen, ipurdixaz atzerut, eskukin lagundu, bizti beti berantz, lasai, luzatzen atzeko alde hau, astiro, gora, aldatu, venga, azkena, eta betiko modun, hainkak batute ingo arnasi hartu, segi hartzen, eutzi hor goixan, eta gogotxu bera. Venga, ba, hainka batera, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba! Astiro, suave gora, segi hartzen, eutzi, ba! Oso ondo, hau pasuek zurinekin jarraitzen dugu, ongizat emozionala lantzen, beste barik eta hurren arte. Agur, agur. Kaixo berriz ere, zer moduz joan da? Ondo? Bai? Bueno, orain erlaxatu egingo gara, meditatu egingo dugu, bai? Gorputza mugituta gero, lasai harri eta emozioetara joko dugu mindfulnessaren bitartez. Horretarako, beti bezala, aulki bat, banku bat edo esteria bat beharko dugu eta bizkarra tente dugula eseriko gara, baina inongo tentsiorik gabe, beti bezala. Oinarri sendo bat ezarri oinak eta ipurdiaren artean triangelu bat eginez. Meditazioaren unean barneratzen gara orain, arreta kontzientearen espazioan. Beti bezala, eseri eroso, bizkarra zuzen, duintasunez eusten zeure buruari. Begiak itxi, eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta baita zeure burua ere. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikarekin errazago egingo zaizu arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Egin ezazu bat zure arnasketa prozesu naturalarekin.
Ohartu arnasarekin zaudenean erlaxatu egiten zarela. Baina pentsamenduak sortzen direnean, azeleratzen hasten zarela. Pentsamenduek aldaketa emozionalak sortzen dituzte gorputzean, eta urduritasuna. Arnasketan zaudenean, ordea, erlaxatu egiten zara. Noiz hasten zaizkizu pentsamenduak? Arnasa hartzean, botatzean, arnasa hartzearen bukaeran, arnasa botatzearen bukaeran. Pixka batean mantendu arreta horretan. Noiz agertzen diren pentsamenduak. Jolas bat da, ez dago ez irabazlerik, ez galtzailerik ere. Pentsatzen zeudela konturatzean, erreparatu arnasketaren zein fasetan zauden. Erreparatu arnasketan zaudenean, edo pentsamenduetan zaudenean, dagoen aldeari.
egin beak eta kuriositatez. Epaitu gabe. Ez duzu ezer lortu behar. Zeure buruaren joerak ezagutzea da helburua, besterik ez. Arnasa botatzean, birikietako aire guztia uzten duzu? Ohartu besterik ez. Ez behartu. Jakin nahi duzu. Ez behartu. Prozesua bere horretan gerta dadin utzi. Naturalki. Eta hustuketa luzatzen joango da. Praktika ezazu astean zehar, egunean hainbat aldiz, minutu batzuetan, gustukoen duzun ariketa hauetako bat. Arnasketanoen fasei erreparatzea, edota arnasa botatzeari kasu egitea, eta ondo behatu zure reakzioak. Orain, begiak ireki, eta hasi poliki mugitzen. Zer moduz sentitu zarete? Ongi? Gorputzaldi on horrekin jarraitzeko, lasai emango diogu amaiera gaurko saioari. Hurrengoan ere, hementxe elkartuko gara. Aste ona izan, eskerrik asko.